itzazuen, babarrunak nola inbiar dituzten epaimaikideak nola neurtu behar duten ze puntua zinetan nola eman behar den ara sartzen duten kontutan. Alegia, itxura, oso ikiotia, ez hautsita, koloria, zenbat eta ilunagoa, hobia omen da. Eta berdintasuna, ale guztik elkarren artean, antzeko neurria erokitzia. Eta berezko dizdira, ez geho sartu, oli juaio, argizaia, brillo artifiziala emateko, arrapatu eskero, kalea dipukata, gaur noi. Eta garbitasuna izan behar du. Holaxeko partikula arrotzi gabe, garbi-garbila. Eta hauek diala, Juan Carlos Ibargoien, Lontxo Zuriarrain, Idoia Orbegozo, Pili Arroyo, Juan Zuriarrain, Maier Zatia, Jose Mari Galarraga, Juan Carlos Valderdi, Jon Portu, Julen Begiristain, Ana Urdangari, Juan Ignacio Lizaso eta Antonio Eizagirre. Ia bat, zeinek ematen dituzten sariak eta bestaldetik Saardo parte hartzaileak hogei dira. Hauek ez dute izan berantzko joerek ez, numa eterri dutan sagardu egiteko ohitura mantentzen da. Ia bat txukunak atitzen dituzten. Ze hogei sagardo bada zerbait, Eta parte hartzaileak hauek dira. Jo Mikel Larrañaga, Xavier Ginezazoro, Juan Ignacio Lizaso, Antonio Eizagirre, Xavier Soroa, Antoni Bengoetxea, Imanol Eizagirre, Koldo Lertxundi, Xavier Rizeta, Jon Argote, Aritz Zabaleta, Manuel Etxeberria, Mikel Errekondo, Pili Arroyo, Beñat Idanztuzta, Jose Mari Zubimendi, Jakoba Errekondo, Moises, Juan Zuriarrain eta Jose Ramon Unanue. Ia ba, hauetatik zenek ematen dituzten irusarik, zeizan ez dute xamurra izango epemeikideak, ezta? Urtero bezala, zaila izatea erabakila, zeinek inoten hoben da, ze horre kontutan hartu nahi, dituzen noski koloria dala, gorputza dala, usaila, eta dana, ezta? Bueno, oso ondo. Ia ba, pixkanaka, zailkapenak azte dian. Eta bitartian,